Bide lagun gara norabide honetan, elkarrekin egin behar dugun bide honetan. Eskerrik asko beraz, egin duzuen lanagatik zabaltzen jarraitu behar duguna. Jakin ezazue gure gizartearen babes eta esker on osoa duzuela. Gure ekonomiak behar dituen profesionalen erakusle leiho izango da gaurko ekitaldi hau. Hemen hasitakoak izan edo kanpotik etorritakoak guztiak behar ditugu. Eta guztien ekarpena behar dugu eta guztiekin lan egin behar dugu. Nuestro reconocimiento y agradecimiento a las personas que desarrollan su labor en los centros, a los más de 4.000 profesionales de la I+D, a las 38 personas nominadas para este reconocimiento, todas ellas que destacan en su labor, y finalmente a las 6 más destacadas. Eskerrik asko eta zorionak.